Bueno, egingo dugu hemen agertzen den ariketa hau, bai? Esaten du, A eta B lagin espazio bereko bi gertaera dira. Haren probabilitatea da 0,3, berena 0,55 eta haren probabilitatea jakinik B gertatu izan dela 0,14. Bueno, kalkulatu behar ditugu probabilitate guzti hauek, gero arrazoitu behar dugu A eta B askeak edo menpekoak diren eta baita bateragarriak diran. Bueno, hasiko gara B atala egiten. Arrazoituko dugu lehenengo eta behin A eta B askeak edo menpekoak diren. Eta begira hemen, buruketak ematen dituen datuekin ja, esan dezakegu A eta B gertaerak menpekoak izan behar direla. Zergaitik, ze begira. Zero momentu bat, idatziko dugu. Esaten digu buruketak, haren probabilitatea dela 0,3. Eta haren probabilitatea jakinda B gertatu dela 0,34. Hau da, zer da ikusten duguna hemen? Ba, begira. Haren probabilitatea bakarrik, holan A bakarrik hartzen baldin badugu, 0,3 izango litzateke. Baina zer gertatzen da haren probabilitatearekin B gertatzen danean? Ba, aldatu egiten dela. Ez duela ematen 0,3, 0,34 ematen du. Orduan horrek esan nahi du B gertatu izanak nolabaiteko eragina duela harengan. Horrek esan nahi du beraz, A eta beren artean nolabaiteko erlazioa dagoela, hau da, menpekotasun bat. Orduan, zelan arrazoitzen dugu hau? Ba, jartzen dugu. Haren probabilitatea eta haren probabilitatea jakinik B gertatu dela desberdina da. Beraz, esango dugu A eta B, momentu bat, menpekoak direla. Bale. Bueno, bagoaz orain bai lehenengo ataleko probabilitateak kalkulatzera. Eta, bueno, basiko gara ebaketaren probabilitatea kalkulatzen. Ebaketaren probabilitatea kalkulatzeko egingo duguna izango da baldintzapeko probabilitatearen formula erabili. Hau da, niri, momentu bat, ematen didate, buruketak ematen dit, haren probabilitatea jakinik B gertatu dela. Bueno, baldintzapeko probabilitatearen formula erabiltzen baldin badot, badakit, bueno, baldintzapeko probabilitate hau kalkulatu daitekela A ebaki B zati beren probabilitateagatik. Bai? Hau da, badakigu baldintzapeko probabilitate bat daukagunean, badakigu hau dela zatiketa bat, zatiketaren zenbakitzailean beti izango dugu bi hauen arteko ebaketa, eta izendatzailean B-koaren probabilitatea. Orduan, zer gertatzen da formula honetan? Ba, buruketak ematen dizkigula bi datu hauek, hau eta hau. Eta hemen ez ezagun bakarra, eta gainera kalkulatu nahi duguna, da hemen goian daukaguna. Orduan, egingo duguna izango da, hau bakandu. Hau da, egingo duguna, izango da, beren probabilitatea pasatuko dugu biderkatzen beste aldera. Orduan, geratuko zaigu, haren probabilitatea jakinik B gertatu dela bider beren probabilitatea, hau izango da, A ebaki B. Bueno, orduan, ordezkatuko ditugu datuak eta kalkulatuko dugu ebaketaren probabilitatea. 0,34 bider 0,55 ematen du 0,187. Hau izango litzateke ebaketaren probabilitatea. Bueno, orain jarraitu beharko genduan bilduraren probabilitatea kalkulatzen, baina hau honekin jarraitu beharrean erantzungo dugu ja C galdera. C galderak esaten digu arrazoitzeko A eta B bateragarriak diren ala ez. Eta begira, hemen ikusten dugu bateragarriak izan behar direla, bai? Zergaitik, ze ebaketaren probabilitateak ez du 0 emoten. Bateragarriak esatea izan nahi du ebaketa existitzen dela. Batera ezinak izango balira, ebaketa ez litzateke existituko. Orduan, batera ezinak izango balira, ebaketaren probabilitatea 0 izan beharko litzateke. Ez duen ez 0 emoten, bateragarriak izan behar dira. Orduan, erantzungo dugu hemen goian ja C galdera, eta horrela dirasiko dugu. A ebaki beren probabilitatea desberdin 0, bai? Beraz, A eta B, momentu bat, bateragarriak. Bale, venga, orduan, jarraituko dugu eskatzen dizkiguten probabilitatea kalkulatzen. Orain kalkulatu behar dugu bilduraren probabilitatea. Eta bilduraren probabilitaterako badakizue formula hau daukagula, momentu bat, da haren probabilitatea, gehi beren probabilitatea, ken ebaketaren probabilitatea. Bueno, ordezkatuko ditugu balioak eta egingo dugu kalkulua. Bueno, hau izango litzateke beraz, 0,3 gehi 0,55 ken 0,187, beraz, 0,703. Bueno, bagoaz hurrengoarekin. Esaten digute kalkulatzeko haren probabilitatea jakinik
B ez dala gertatu, edo, bueno, bai, jakinik beren kontrakoa izango litzateke hau, bai? Orduan, baldintzapeko probabilitate bat denez, formula aplikatuko dugu. Hau da, hau izango litzateke, haren probabilitatea ebaki beren kontrakoa, zati beren kontrakoaren probabilitatea. Bai? Orduan, zelan egiten da hau, begira, momentu bat, barkatu, hemen ahaztu dut, beren kontrakoa izan beharko litzateke. Bueno, beren kontrakoaren probabilitatea erraza da kalkulatzea. Beren probabilitatea ezagutzen dugu da 0,45, orduan beren kontrakoa izan beharko da 0,44. Vale? Egiten da bat ken 0,45. Vale. Eta gero, hemen goian, zenbakitzailean daukaguna da ebaketa bat, baina ebaketa batean bietako bat kontrakoan dagoenean, olan marra hau daukagunean, jakin behar dugu edo gogoratu behar gara kenketa bat dala. Bai? Orduan, kenketa bat denez, izango litzateke A ken B, bai, kentzailea beti da marra hau goian daroana. Orduan, A ken B izango da haren probabilitatea ken ebaketaren probabilitatea, A ebaki beren probabilitatea. Orduan, orain ordezkatuko ditugu balioak eta egingo dugu. Kenketarena, ez bada ondo ulertu, begiratu aurreko bideoak, ze pizkato beto asaltzen dut aurreko bideoetan, bale? Begiratu aber. Orduan, bueno, 0,3 ken 0,1 zati, hori guztia, zati 0,45. Beraz, 0,25 bat. Venga, eta bagoaz azkenengo probabilitatearekin. Eskatzen digu, haren kontrakoa, bilberen kontrakoaren probabilitatea. Bueno, honela ikusten dugunean, haren kontrakoa, momentu bat, bilberen kontrakoa, bale. Adierazpen hau ikusten dugunean, berehala gogoratu behar ditugu De Morganen legeak, bale. Nik badakit, adierazpen hau, eta orain idatziko dudan hau, baliokideak direla. A ebaki beren kontrakoa, bai? Eta badakit ere bai, A ebaki beren kontrakoa izan behar duela bat ken A ebaki B. Eta honekin ja, imaginatzen duzuen bezala, kalkulatuta daukagu. Orain jarri behar duguna da, bat ken 0,1 kalkulagailuarekin egin, eta honek ematen du 0,813. Eta orain bai bukatu dugu ariketa.